Bueno, ba, sistema Martarra eta zenbakien ordenazioa lotuta doaz, dakizuen moduan. Ikusten duzuen moduan, hemen esteko tez nik kristolako materialak, bai, nik regletak erabiltzen dutez asko. Base amar, base 10 esaten dana. Honek ere, erabili aldie, bera salduko dutzu edan bezala, zuen nahi duzuen arritxuak edo potetxuak. Eta gero Montessoriren zenbakiak, bai, asko gustatzen jataz. Imprimableak dituzue interneten edo zein tokitan. Eta nik uste dut umeak bakoitzak bereak eukitzea oso interesgarria dela. Bai? Lantalde handian egiteko gauzak. Bueno, liburuekin hasiko ga, beti izan dugu moduan, ez da? Pixkat horretan oinarretzen gara gure programak eta egiteko, eta ez bagaga oinarretzen be, ba, aukera moten bat ondozko ikusteko zer egin aldogun edo zerrez, bai? Bueno, hemen, ez toten gauza bat esan da, sistema Martarra nire ustez bosturteko gelatik, lehengo mailara hor landu behar dela pila bat, bai? Irakurketarea bezala egiten dabela burua gero klik bat, deskodifikazioa ulertzen da benien, ba, hau da berdina, zezkenien ulertu behar dabe, segaitzi dauzen olan ordenauta zenbakixak, bai? Orduan, da lanketa bat, oso astuna eta beti berdina imia dana. Hemen ikusten duzuen moduan, liburu honetan agertzen dira, bueno, hemen zenbakixak, ez da? Doiez. Bai? Eta, bueno, zer esango dut? Bueno, honi, nik ez dakit zegeletan erabiltzen da nau. Ez dakit manipulazioa deukan aurretik edo ez. Baina, printzipioz, guk manipula egin beharko gendun. Hemen ikusten duzuen moduan hori base 10-eko liburu honek base 10-eko edo oinarri 10-eko materialak erabiltzen dauz, ezta? Orduan, hau izango zen gure manipulazioa. Gero, Brunnerrek esaten dabe moduan hori irudikatu behar dugu. Eta gero lotu beharko gendun. Gure zenbaki, gure hizkuntza matematikoarekin edo simbolikoarekin, ezta? Bale, irudikazio hori, Brunnerrek esaten daben bigarren pauso hori, hemen emunda ematen da. Umeak ez du margoztu behar, margoztu behar duna, hau, baina hau ez du margozten. Ordan, hor nire ustez faio bat dago, bai? Hemen ikustu zu aro bat, hemen bi aro, hiru aro, eta hola, bai? Berdina gertatzen da, horren gorriarek horrian, batuketak agertzen diez, oso ondo dau, baina honi, bueno, bai, manipulazioa ipini behar diako, bi eta gero bat, irudia egin behar dute umeaek, eta gero, hemen agertzen da hizkuntza matematikoa beraiek egingo behar dute baita ere. Bai? Hemen saltoa, esan genke daukogula da, 10-ekoarekin hasten da nian, ez da? Orduan, ia, markatuta neukan, markatu, zer egiten duen 10-ekoarekin, hemen txagertzen da. Ikusten duzuen moduan, agertzen dira 10 unitate, eta esaten duena da, hemen, 10 unitate deko zuzenian bihurtzen dela talde bat, eta talde hori dela 10-eko bat. Horre nahi dago esatia, guk hemen, txutxutxutxu, gure kutsara bagoaz, hemen deko gure 10-ekoa. Bai, manipulazioa ipintzeko. Hemendik aurrera, 10 baino gehiago deko zugunean edo deko guzenian taldeak 10-ekoak honegaitik aldatu behar dugula. Bai? Eta horrela, liburu honetan joeten da, 89 arte. 10-ekoen taldeak egiten. Ondo dago, ze azkenian taldeak egin behar dira, baina manipulazioa galdu barik. Hemen ikusten duzu irudian egiten da bezala multzoak. Zenbat 10-eko daukugu zen. Nik uste dut hori egin behar dela honekin. Bai? Eta zenbakiak erabilita baita ere. Hemen hor da lehengo mailako liburua da eta ikusten duzuen moduan. Bai? Doia. 89 arte. Zerotik, 89 arte. Bai? Hori da. Bigarren mailan, ikusten duzuen moduan, hasten da 100-ekoarekin. Bai? Ze gertatzen daia, bai? Baldin badaukat, bueno, hemen errepaso bat itxen dauzen baki, 80 eta 100 baldin badauzkat. Ba,
Zema talde dauzkat. Dauzkat, bat, bi, hiru, bai. Osaketa. Umeak imar dute, osaketa, 10 arte. Hemen ikusten duzuen moduan irudiak agertzen dira, baina honi manipulazioa pa faltaiako. Bai? Bai txabe, gero, algoritmoetan be bai, ikusten duzuen moduan, agertzen da irudia. Baina ikusten duzuen moduan irudi hori da, beraiek egindako irudi bat, ez umeak egindakoa. Bai? Eta baita ere ez dakigu manipulazioa faltaiako edo ez. Nik dakidana da, hauek etortzen direla material batekin dala base diet, dala folio bat, eta iten da mostu. Eta ordan gelditzen da, plano, plano, plano. Horri bada, ez da balixo. Ez da behi gartzen umeak eskuan. Ez da gizu eselako importantia dan lehengo maian ondinoko, be, ikutzea, baitxa be, aurrera goko urteetan, eh? Baina, bueno. Orduen, eta gero, liburuekin jarraitzeko, dekogu. 4 eta 5 zifrako zenbakiak eta 6 eta 7 zifrako zenbakiak eta gehiago. Prozesua da berdina. Baina nik uste dodana da, nik. Aurretikako urteetan ondo landu eskero, hau, nahi baduzu fitxeren bitartez egitea, egiten dute oso ondo zeia ulertzen dute zelan den deskonposaketa. Bai? Bale. Montessoriren zenbakiak. Suposatzen dut ezagutzen dituzuela. Bai? Nik hau asko erabiltzen dut. Pilo bat. Baina ez dakitzu ezen bat. Bai? Lehenengo beti, lekutxo bat ingo dut hemen. 0, hemen zer, bat. Hemen zen bat, bi. Hemen zen bat, iru, lau, jurungo gara ipintzen. 8, 9. Bai? Zer gertatzen da? Hemen beba ipintzen dut 10, eh? 10 arritxo, beti. Gero, esaten dutat, 10 arritxo baldin baduzkat, ba, 10 arritxo horrek hemen liburuak esaten dabe moduan, talde bat sortzen dabela, eta horri 10-eko deitzen jakola. Orduan, transformako dugula, honegaitik. Bai degia, erabiltzen dudala. Metodo hau, ingo duguna hoin, eta regletekin baita ere berdina, paraleloki, bai? Ez dut uste batek bestia estorbatzen da benek. Honek dakizuen moduan da, bestela ez badakizuen ikizatetuet superpos, bai? Pinealdia bat abestian gainean, eta ordan 11 sar izango da. Umeak egiten duenean, hemen, 11 unitate ipini beharrean, ipintzen badu jarraian, hau? Kapitan general, jazta, lortu duzu, ume horrek, ordenazioa ikastea. Baina horretarako, ariketa asko egin behar dira, 10-etik 20-ra, batez be, 11 gauza ipintzen, 12 gauza ipintzen, 13 gauza ipintzen, 10-eko taldeak egiten. Adibidez, botoiekin. Ipintzen ditugu, 12 gauza, 12 botoi. Bale, 10 baino gehiago zelan dekotezen, ba, taldetxo bat sortzen dut. Eta taldetxo hori, adibidez, kutxa honetan sartzen dut. Hau 10-ekoa izango da, ordan, hau ipini beharrean, hau ipinitzen dut. Berdin da, segun eta ze material dekozu ezen. Bai? Jogur potekin be badakit itzen dabela jende askok. Garbantzuekin, garbantzuak asko gustatzen dira, eta segumeak nota uitzen da bezeskoan. Honek be planua dira, zieta guztetan asko. Gehiago gustatzen jat, irudimentsioak. Bai? Orduan, garbantzuak be, oso ondo dauz. Bai? Orduan, esan geinke, asko landu behar dugula, 10-etik 20-ra. 20-ekin be bai, beraiek konturatzeko, bi horrelako ipini behar direla. Baina asko. Bai? Hau izango zen fase manipulatiboa. Bai? Gero Brunerrek esaten dabe moduan, irudikatu behar dugu. Eta gero hizkuntza matematikora pasau. Zer gertatzen da? Guk erabiltzen baldin baditzu guia grafia hauek, bai? Gu gabizena egiten da, erlazionatzen grafia manipulazioarekin, baina irudikapen fase hori esto erabili barik, bai? Egin alda, nik egiten dut, esaten dut, pila bat egiten dut, bai? Baina, bai da gisa, Brunner erabiltzeko,
Bueno, hone dakizuen moduan, honek ehunekoa dira. Eta Montessoriren txarteletan bebai deko guzeunekoak eta milakoak. Bai? Hemen ikus topa hobia da bena da eurak erlazioa. Zenbat amarreko sartzen dira hemen? Zenbat unitate sartzen dira hemen? Posible dauki konprobatzea, rollo bada, klaro, bai ez dala. Amarrekoak errez konprobatzen dira, amar sartzen diala. Bai? Baina, hauek ez hainbeste. Inalda, eh? Puzle bat bezala eta kontau hemen ehun sartzen diala. Olan umeak ulertuko dau, ba hori, ehuneko baten ehun unitate sartzen direla eta amar amarreko. Bai? Orduan, niba noa, ehun da, bastakit, asmatuko dugu, berrogeita amabost, bai, sortzen, umeak jakin behar duena da, honi, ipiniko tzagu, hau metodua grafia erlazionatzea objetuekin, da Montessorirena, bai? Azkenean beraiek esaten dute, astrazioa lortzen dutela horrela umeek. Gero, ja, hau ez dute beharko. Bai, beraiek ere agusten dute gero, eh? Bai, barkatu milako ipini behar neban. Ehunekoa, bost amarreko, eta zenbat unitate, bost. Ordan liburuko fitxa, horiek egiteko baita ere, hau ipintzen badiozu ume bati, askotxo beto ulertuko daudana. Askotxo beto. Zeberaiek ja, hemen zenbat unitate dauz. Da, konta hori aldabe. Pon, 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 dauz amar. Hemen dauz amar, hemen dauz amar. Ah, orduan dauz berrogeita amar. Aber, ikuseko dugu? Efetibamente, berrogeita amar. Eta berdin egin aldugu eunekin. Bai? Alandabe, gur regletak erabiliko doguz. Sistema amar zarra lantzeko. Bai? Baina, bale. Gure, Brunnerren metodoa jarraitzuta. Ama, ika, ama bat, nik izaten dutzet batzutan. Ama, bi, ama bi. Ama, iru. Eta horrela, jungo ginen, 19 arte. Bai? Ikusten da oso ondo, amarrekoa eta iru, amarrekoa eta bi. Ikusten da fenomeno. Gero egin barko dute margostu, eta gero hizkuntza matematikora pasau. Urrengoko bideo baten ikusiko dugu. Hau, zelan pasau, iru pausuekin. Bai?